Kaixo, lehenik eta behin, mila esker. Zu horreoteak emango behi dio nere honi zentzu pixkan bat. Juanjo da nere izena, Juanjo mintegi naiz, Ataundarra. Naiz eta etxarrin bizi naizen, Ataun San Gregoriokoa naiz. Konturatuko zinen bezala, hauxe da, nere zaletasunik handina, soinue. Soinue jotzea gustatzen zait asko. Eta aldi beren euskal doinuak betidanik erakarri naute pilo bat. Eta orain nere ofizioa bukaudan hontan, nere afizio hori atek irikitzea pentsau dut. Gaur egun eskura ditugun aukerak baliatuz, euskeraz YouTubeko kanal bat eitea bururatu zait. Interneteko guzti hau atemporala danez, nor daki, agian egunen baten ondo datorkio baten bati hemen ikusitako edo entzundako zerbaitek. Hori hola izango balitz, netzako poz galanta. Badakigu euskal komunitatea oso txikia dela eta euskaldunen abeiz zer esanik ez. Baina baita egi da gure kultura edozein arloti begiratuta ere oso aberatsa dela. Eta pixka bat nik alde hortatik landu nahi nuke, kultura aldetik, euskal doinuak landu nahi nituzke. Euskal doinuk esaten detenen ez dut bakarrik esan nahi denok ezagutzen ditugun Benitoren edo Leteren, Laboaren, Oskorriren edo Itoizen kanta ezagunak ez, denontzako ereserkik dien kantak. Zalantzai gabe hoike bai. Euskal doinutegie oso zabala da. Landu ditzakegu berso doinuk, dantza, euskal dantzan doinuk, musika koralan doinuk, mezan doinuk, eta aterako dien pilo bat, ezta. Danok ezagutzen ditugun doinu zoragarri horien hartzen dauden egileak, eta doinu horiek landu eta zabaltzen saiatu dien guztiei begira eginda egongo da kanal hau. Ez bildurtu, ez zaitut soinukin bakarrik aspertuko. Gure doinu egile horiei buruz hitzi nahiko nizuke. Bere bizitzai buruz, bitxikeriak, xetasunen bat, eta ahal izan ezkeo elkarrizketan batek nire osatzea gustatuko zitzaiake. Grabaketa bakoitza pertsona bati edo doinu mota bati eskainia izango da. Eta aldi beren, pertsona horri edo omenalditxo bat. Gaurkoa aurkezpen eguna danez, eta aurrerantzean nondik noa jongo den ideia bat egin dezazun, gaurkoan doinu bildumatxo bat eskaini nahiko nizuke. Ni mutilko eskorra nintzela, urte desente badie, oraindik soinue zertzan ere ez nekila, Enrique Zelaiak bere Festival Basko diskoan euskal doinu bilduma bat grabatu zuen beste gauz askoren artean. Eta bertan, iparragirren doinu pare bat, fandangon bat, kalejiran bat edo beste, eta, azken finean, guk aurrerantzean landuko ditugun doinu ederroien laburpentxo baten modura izango da. Aurkezpen nau baliatu nahiko nuke, Enrique Zelaiari nire aipamen berezia egiteko. Ez baidet ezagutu sekula, bea bezala soinue jotzean barruan duena transmititzeko gai izan denik. Eta besterik gabe, gaurko prestauta neuken doinu bildumatxo hori joko dut.
Bueno, eta hauxe zen gaurko prestauta neukena. Ondo bat atorkizu lagun, urren arte, eta ondo izan bitarte.